Maiak askotan azkura arraroa sentitzen zuen eta bere azala apur bat lehorra zegoen. Galdetzen zuen zergatik, batez ere gogoko zituen alkandora distiratsu eta elastikoak jantzi ondoren. Arratsalde eguzkitsu batean, Lena amona onari arropa sailkatzen laguntzen ari zen. Amonak, begi samurrez, Maia bere besoa urratzen zegoela ohartu zen. Nire azala arraro sentitzen da, amona, esan zuen Maiak, kopeta zimurtuz. Alkandora berri hauek beti apur bat azkura ematen didate. Lena amonak alkandora sintetiko distiratsu bat hartu zuen. Bazenekien arropa asko ehun sintetikoekin eginda daudela, azaldu zuen leonki. Sintetikoa esan nahi du gizakiak egindakoa, ez naturatik, gehitu zuen amonak. Ehun horiek askotan produktu kimikoak dituzte, zure azala egun osoan uki dezaketenak. Baina kotoia edo lioa bezalako zuntz naturalekin egindako arropak zure azalari arnasa hartzen uzten diote. Ez dute produktu kimiko indartsu eta artifizial horiek, argitu zuen amonak. Maiak astebetez bere kotoizko eta liozko arropa bigunak bakarrik janztea erabaki zuen. Bere azala laster asko zoriontsuago eta gutxiago azkura sentitu zen. Ilusionatuta, bere lagun Leori kontatu zion bere aurkikuntza. Nire amonak dio arropa naturala osasuntsuagoa dela guretzat. Kotoia bezalako ehun naturalak aukeratzeak zure gorputza zaintzen eta osasuntsuago bizitzen laguntzen dizu. Aukera simple eta adimenduna da. Pidetu basko ere porra ipuin inspiratzaile gehiago lortzeko. Eman gustuko bat bideo honi eta partekatu zure ehun natural gogokoena behean.